Bai, egunon, jarraian, pixka bat azalduko dizuet orain arteko nire irakasle ibilian gelaratu izan ditudan hainbat jarduera, hainbat proiektu Euskal hizkuntza eta literaturako irakasle bezala. Baina, jarduera bakoitza zehazten hasi aurretik niri iruditzen zaite garrantzitsua dela argi izatea zer dagoen horren guztiaren atzean, ez? Zer eraman dauen jarduera edo ekimen bakoitza garatu nahi eta ahal izatea, ez? Funtsean, aniztasuna. Aniztasuna da nire ekimen jardueren oinarria eta motorra, ezta? Askotan, gelaratzen garenean, ikasgelan sartzen garenean, ikaslei esaten diegu denak berdinak direla, berdin tratatu behar ditugula, eta jakina, eskubideetan berdinak izan behar dute, eta berdinak gara ez. Baina bakoitza den bezalakoa da, bakoitza bakarra da, bakoitza errepika ezina da, bakoitzak bere interesak ditu, bakoitzak bere zaletasuna ditu, bere jakinmina ditu, bere erritmoak ditu, eta orduan oso garbi daukadana da gu garela, beraien beharretara egokitu behar garena ez da. Ezagutu ikasleak, gertutik, ze kezka dituzten, ze behar dituzten, ze ezintasun dituzten, eta hori izan ez, abiapuntu, mailaz maila egokitzen zaiguna, ematea egokitzen zaiguna, egokitzeko ez. Orduan, aniztasuna da nire ibili honetan motor izan dudana ez. Eta askotan ikusten nuena zen planteatzen, proposatzen genizkien hainbat jarduera zentzu horretan kontrajarriak zirela ezta. Nola uler liteke ikaslei proposatzea hilabeteko epean edo liburu bakar bat irakurtzea eta denek azterketa berbera egitea eta egun berberean eta ordu berberean. Esan dudan bezala, bakoitzak bere erritmoak baldin baditu, zaletasun ezberdinak baldin baditu, interes ezberdinak baldin baditu, eta guk aukeran, zorionez, Euskal Literaturan eskaintza oparoa daukagu ez. Eskaintza oparoa, zabala, eta orduan oso murriztailea da gure aukera bakar batera mugatzen baldin bada. Orduan nik oso garbi daukat, ikaslei hainbat aukera eman bat zaizkiela, eta eskaini behar zaizkiela, gustuen arabera, berei galetu, ze zaletasun dituzu, nolako liburuak gustatzen zaizkizu, lehenengo mailan baldin badaude, lehenengo mailari dagozkion liburuak, baina izan litezke abenturazkoak, erromantikoak, zientzia fikziozkoak, ez dakitu zen garbi bat, 10 bat liburu, eta beti ere malgutasun handiz irakurtzen hasten baldin badira eta gustatzen ez baldin bazaie, itzultzeko aukerarekin, azken batean helburua baldin bada irakurtzaletasuna sustatzea, ez du zentzurik ikasleak behartuta irakurtzen jartzeak ez. Orduan pixka bat, horren baitan, nire eskaintza beti izan da zabala eta hartu eman sarria. Bermatzen saiatzen naiz, ikasleekin, gustatu altzaizu, hasi altzara, zaila iruditzen altzaizu, erantzun nahi arabera, animatuko dut, irakurtzen jarraitzera, edo arazorik gabe, beste liburu bat ez, eskainiko diot. Eta hor, hartu eman horietan ere, sortzen dira ez, euskal kultura eta euskera bera beste modu batera irakasteko bideak eta moduak, ezta? Gogoratzen naiz, ikasleekin horrela, ez genbiltzala, hartu eman horretan, etzai gustatzen ari liburua, ezta? Beste bat irakur dezaket, eta orduan burura etorri zitzaidan, Gerardo Markuletak baduela olerki bat, honen buruan ez dut izen buru duen, baina gutxi asko esaten zuen, liburu bat ez dela asarratuko, uzten baldin baduzu ez da. Eta orduan, aukera, paregabea da, Gerardo Markuleta zein den ezagutzeko, ez? Askotan gure ikasleek, irakurtzen dituzten liburuen egileen berri ez dutelako ez. Orduan, pentsa ez, aitzakia bat bihurtzen dugu Gerardo Markuleta eta bere obra eta bere ingurukoak ezagutzeko eta ikasteko bide ez da. Eta gaur egun, hainbat ikasle oik Gerardo Markuleta ezagutzen dute eta poema hori hain zuzen
erdia edo buruz ikasia badute ez, liburu bat ez da atxarretuko uzten baldin baduzu. Bera hor makuleta. Pixka bat, aitzakiak bilatu behar dira aniztasunetik. Orduan, nire eskaintza, adibidez, irakurketari dagokionez, beti izan da irakurtzaletasuna sustatzea. Bakoitza oinarri hartuta, bakoitzaren zaletasunak gustuak, erritmoak, batzuk errezago irakurtzen dute, ohitura dutelako, txikitandikoa, beste batzuek gehiago kostatzen zaie. Orduan, hor ere eskaintza desberdina da. Batzuei behar da azterketa, proposatuko diet egitea, beste batzuei ahozkoa azterketa idatzi izan beharrean, eta beste batzuei lan bat egitea, edo buktube bat egitea, edo bestelako ariketa bat ez da. Ikasleek askotan esan izan didate, eskertzen dutela azterketa beharrean bestelako lanak edo jarduerak egiteko aukera eskaintzea ez. Bestela, nik hemendik hilabete terdirako edo hilabete baterako azterketa eguna jartzen baldin badiet, ikasleek ez dute jakiten noiz hasi liburu irakurtzen. Askok pentsatzen dutena da, gaur irakurtzen hasten baldin banaiz, behar bada bitan edo hirutan irakurri beharko dut azterketa ondo prestatu ahal izateko ez. Orduan, ikasle joan berriz aukera, beraiek denbora librea dutenean edo beraiek gustura irakurriko dutenean irakurtzekoa, eta bukatuta daukatenean, orduan jarri azterketa, edo lan bat, edo buktube bat egiteko aukera eman ez. Irakurri ala. Ezin dizuna da, zalantza bat sortu, noiz irakurriko dut, hiru aldiz irakurri beharko dut, bada ez bada, xehetasunak eta buruan argi izateko, orduan oraintxe bertan ez, ikasturte hasieran, ikasleekin hori da ez, pixkat hitzartu duguna. Ikasturte hasieran ez daukate aparteko lanik oraindik, azterketa aldetik eta librantza gabiltza, orduan, orain aprobetxatu irakurtzeko liburua, eta ez itxaron, azterketa egin behar dira lan bat egiteko, eta hor ere, 3-4-5 aukera ematen dizkiet irakurtzeko. Beste proposamen bat, irakurketari lotua, irakurle talde bat osatzea, askori gustatzen zaie, irakurri ala partekatzea ez, liburu bera, aukeratu dutenek, nola irakurtzen ari diren, zer gustatu zaien, zer egin zaien zain, eta bestearen begiradarekin norberarena osatu ez da. Hori ere, martxan jarri izan du, hainbat ikasturtetan, eta aurten ere jarriko dugu ez da. Egin izan dugu, nire ustez garrantzitsua delako baita ikastetxea osatzen duten estamentu ezberdinak elkartzea, elkarrengana hurbiltzea, irakasle, ikasle, guraso, eta horrek ere betidanik ezkatu izan, aurrez iruditzen zailako, aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan oroar gurasoak ikastetxetik hurbil xamar egoten direla, baina bigarren mailan arrazoi ezberdinagatik urrutiago ditugula. Ez orduan, aitzakiak, umeak, gumeak sortu behar dira elkarrekin hainbat ekimen aurrera eramateko ez. Eta askotan, ikasleek ikusten baldin badute, beraien gurasoek irakurtzen dutela, beraiek ere iruditzen zait errexago irakurriko dutela ez. Eta sortu izan ditugu, arratsaldetan, hilabetean behin, irakurle taldeak, guraso eta irakasle osatua. Inoiz, batxiergoko ikasle batzuk ere, sartu izan dira. Eta hor sortzen den harremana oso aberasgarria da. Liburu bere irakurtzen ari dira, belaunaldi ezberdinetako pertsonak irakurleak dira. Momentu berean, elkarrekin interakzioan ari direnak, elkarren begiradak osatzen. Eta belaunaldi ezberdinetako ez ezik, bakoitzak bere funtzioa ikastetxean, batzuk ikasleak dira, beste batzuk irakasleak eta beste batzuk gurasoak. Orduan, ikuspegia ere ezberdina da, kokagunea ezberdina da, eta elkarrekin osatu egiten dugu ikastetxe bat, ez? Ikastetxe bat egiteko modu eraginkorra iruditzen zaitez. Bestetik, oso argi daukadan beste kontu bada, askotan geure burua asko mugatzen dugula. Eta iruditzen zait, irakasle batek hezkuntzan ez dagoela mungarik. Edo zer gauza egin dezakegula, edo zer gauza bidera dezakegula, ezinezkorik apenas dagoela hezkuntzan ez. Iruditzen zaigu dena mugatu behar dugula ikasgelara. Baina ikaskela gauza bat eskola beste bat. Ikasgelak izan ditzake 30 metro kuadro, baina eskolak ez dauka mugarik. Eskola ate honetatik kanpora ere badago ez. Orduan,
gure eduki guztiak, gure emateko guztiak, gure ekimenak, gure jarduerak, iruditzen zaigu dena espazio honetara, une honetara mugatu behar dugula. Eta burua ere horretara jartzen dugu, eta buruak gaitasun ikaragarria dauka. Orduan, momentu jakin batean egokitzen baldin bada, deskribapen testuak egitea, ez dauka zentzurik ikaslei proposatzeak, deskribatu ezazue zuen herriko parkea ikasle batik. Ez, zure herriko parkea hortxe bertan daukazu, 5 metroa daukazu. Orduan, baliabide bihurtu ezazu parkea deskribapen eder, zehatz eta doi bat egin izateko. Bertaratu zaitez ikasleekin, eseri eta ikusten dutena papere datu dezatela. Baina askotan, mugak ez dauzkakun, berez ez dauden muga horiek geuk jartzen dizkiogu ez, geure buruari. Orduan, planteamenduak beti dira irekiak ez da, bai irteteko, bai sartzeko. Nik beti irudikatzen dut nire ikasgela aterik gabe eta leihorik gabe. Nahi duena sartzen da eta nahi dugunean ateratzen da. Beti ere edukiak ikusita zein diren eta egin behar duguna eduki horietara egokituz. Elkarrizketa testuak lantzen ari baldin bagara berdin. Zer ederragorik esateko, zerbait esateko daukan hori bertaratzea baino. Ikasgelara ekartzea baino. Ez dezagun irudikatu ez dakit nori elkarrizketa bat egin behar diegula. Aukera baldin badaukagu eta aukerak sortu egin behar dira, sortu ditzagun. Eta ekarrezagun elkarrizketan nahi dugun hori ikasgelara. Elkarrizketa hori beti izango askozaz aberasgarriagoa. Zergatik, bizitzen ari garelako. Eta bizitzen duguna beti hor geratzen da. Bizitzen dugunak arrasko utziko digu eta orduan hasiko gara benetan ikasten eta edukiak behar bezala barneratzen. Adibide bat jartzeagatik duela 2 urte batxilergoko ikasleekin ikasle guztiek elkarrizketatu zuten norbait gainerako ikaskideen aurrean. Hau da, 22 guraso lanbide ezberdineko pertsona sartu ziren ikasgelan. Hori ikaragarrizko aberastasuna da. Ez elkarrizketa egiten duenarentzat bakarrik. Berarentzat ikaragarriaz, bakoitzak erabaki zuelako nori egin elkarrizketa. Eta ezinezkorik ez zegoen irakaslea edo irakasleon lagunok edo inguruko lagundu genilolako bakoitzari bere elkarrizketatua gelaratzen. Adibidez, gogoan dut ikasetako bat, bertsozalea eta Julio Sotori egin nahi zion elkarrizketa, Nafarroako txapeldun izan berritan edo. Bere ilusioa izango zen Julio Sotori elkarrizketa egiteko. Nahiko erreza geneukan, nik Julio Sotorekin harremana badudalako. Orduan berarekin hitzartu eta ondo zetorkion egun batean gelara ekarri genuen, jakina, aurrez ikasleek edo ikasleak kasu hortan elkarrizketa ondo landuta eta denen aurrean, denek izan zuten Julio Sotorekin izan dako elkarrizketa hori bizitzeko eta gozatzeko aukera. Eta horrela beste egin bat, ezta? Beste batek bere aizpa adoptatuari egin zion elkarrizketa, ezta? Zer ederra hori, ezta? Klase hartan bakarra zen, ez? Senide adoptatu bat zuena, bizipen horiek kontatu, nola bizi izan zuen, non bizi izan zen, ze egoratan bizi izan zen, hemen ze aurkitu zuen, nola egokitu den gizarte berrira, hizkuntza berrira, bizimodu berrira. Elkarrizketa bat egiten ari da, baina guztiak ari dira, azken batean, 22 elkarrizketa unean in situ gozatzen. Minbizia genditu berri zuen ikasle baten amari elkarrizketa, paperik gabeko pertsona bati elkarrizketa, kirolari bati, lehen mailan jokatzen zuen Osasunako futbolari bati elkarrizketa. Orduan azken batean da bizitza gelaratzea. Bizitza gelaratzea, ez irudikatzea. Irudikatu zazu, pentsa ezazu elkarrizketa egin behar zuen ez dakizen. Hor jale gara urruntzen. Gure interesetatik, gure barne jakin-minetik urruntzen. Zuzenean bizidenak beste indar bat hartzen du ez. Eta hori posible da. Edo 80 urteko ikasle batek bere 80 urteko amonari egindako elkarrizketa, ez da? Ultzamakoa bera, eta
ikaragarrizko aberastasuna, jarioa, erraztasuna izketarako, baina aldi berean euskalki bat sartzen du. Jardueraren helburua elkarrizketa testua lantzea zen. Baina, gerora ikusten dugu, hemen beste hizkera bat da bi, emakume honek, beste modu batera esaten dituen batitz, eta aitzaki emango digu, urrengo gaia euskalkiak lantzekoa. Erreparatuko dugu, guk nola esaten dugu asko, guk asko, eta berak nola esan du, hau nintz, orduan horrek aitzaki emango digu, gero entzun duguna teorizatzeko eta gusto dago landu ahal izateko ez. Eta pixka bat horiek dira adibideak, batzuek jakina, ezberdinak dira ikasleak, hobeto egingo dituzte, baina denek gusto da. Denek gusto da, azken batan denen lortu zutelako nahi zuten elkarrizketatzea, eta beste elkarrizketetan ere arreta ikaragarria zen, eta jasotzen dutena izugarria. Bestetik, oso garrantzitsua iruditzen zait ikasleak beraiek protagonista izatea. Azken batean, beraien beharretara egokitu behar dugu guk, eta ez beraiek gurera. Ezakit, nik izan dut sortea, zoriona ikasle transexual bat izateko. Zer ederragorik, berari esatea baino, edo bera jartzea irakasle lanetan zer den transexualitatea. Berak nola bizi duen. Ez nik baino gehiago daki, berak bizi du. Orduan, eman aukera ez da, berari, eta ikasle askok, guraso askok gerora, esan izan didate, ikasturte hori sekuletzaila aztuko, berari esemea da. Behar bada aztuko zaila, aditztadunak eta aztuko zaizkila, baina bizi izan dutena ez zaila sekula aztuko, eta gainera oso eskertuta daudela horrela ikasi izanaz, ez? Aurre motxiladun bat, motxiladuna ez, negabe motxiladun bat ere izan duen, astebururo, hainbat kilometro egin behar izaten zituena, aurrera eta etzera bere egitea ikusi alizateko. Denbora tarte oso laburrean, bere egitea ikusi alizateko. Eta bere barne borrokak ikaragarria ziren. Orduan, jarduera batean, eguneroko bat egin behar zuten, eta ni proposatu nion, 2 hilabetean edo, Joan etorri horien ingurukoak libreta batean biltzeko ez. Beste batek aukeratuko zuen, beste gai bat. Ni proposatu nion, ondo iruditzen bat zitzaion hori egitea. Berak esan zira, egiten zuela lehendik ere. Nik esan nion, arreta gehiagoekin, euskera egoki erabiliz, eta gero ea partekatuko ote zuen ez, gure aurrean. Ikaragarria da, ze giro, ze sintonia lortzen denez. Azken batean, bakarra zen, hau motxiladun edo nerabe motxiladun bakarra zen ikaslena, eta bestek ikaragarri ikasten dute euskeraz ari da, hitz egiten ari da, ahozkotasuna lantzen dugu. Hori baita beste alderdi bat askotan erreixamar daukaguna ez. Gehien lantzen ditugun trebetasunak hartzaileak izaten dira. Entzun, batez ere irakaslea entzun, eta irakurri hainbat testu. Baina idazteari eta hitz egiteari eta jarduteari eta eztabaidatzeari oso espazio gutxi eskaintzen dugu ez. Eta azkenean, bizitza bera, kezkak, jakinminak, berainak izan dute. Ez ikasleak kezkatzen duten gaiak, edo liburuan, orain dela 10 urte liburuan testu bat idatzi zuenaren kezkagai izan daiteke, baina ziur ikaslei galdetuta jakingo duzu, zer jakinmin dituzten eta ze interes dituzten, ezta? Eta pixka hortik ez, jarduerak orotarikoak proposatzen dizkiet, baina saiatzen naiz bizitzari lotuak izaten ez. Orain dela 20 bat urte, 30 bat urte, ni ikasten nintzela gogoan dut ikastetxe askotan ikastetxeko irratiak egoten zirela. Eta horiek gaur egun ia ikastetxe gehienetatik desagertu egin dira. Zergatik desagertzen dira? Hain eraginkorrak izan daitezken baliabideak. Irrati esaten dudan bezala, liburutegiare izan daiteke. Liburutegiak orain ikasgela bihurtu dira. Nerezatzen ikaragarria. Liburutegi batean eman dezakezu ikasturte oso.
Eta irrati batean ere ikasturte osoa zenbat gauza eder landu litezke horrelako guneetan, ezta? Baina demagun gure ikastetxeak ez daukala. Baliabide hori, ez daukala irratirik, baina eskualdean badira. Eskualdean badira, orduan, oso erreza da. Eskualdeko irrati arduradunekin hitz egin eta adostu, hainbatean behin gure ikasgelako hainbat ikasle beraien testutxoak irakurriko dituzte edo plazaratuko dituzte zuen uinen bidez. Eta hor lantzen dena zer da? Ikasleek beste ardura batekin idazten dute beraien testua. Ez da irakasleari eman karpetara edo gero San Juan zutela duan testu bat izan. Ikasleak konstiente dira, beraiek nahi duten gaiari buruz idaz dezaketela. Beraien barruak mugitzen dituen zerbaitik buruz idaz dezaketela. Ez dakit nork agindu duen gai bati buruz. Kezkatzen dituen gai bati buruz, salatu nahi duten zerbaitik buruz, goraipatu nahi duten zerbaitik buruz, eta aldi berean, badakite, ehunka milaka pertsonak entzungo duten testu bat dela. Horrek ardura zentzuan ere eragiten du. Edozer gauza, edozer modutan ezingo dute idatzi. Orduan horrek aldi berean euskera txukun erabiltzen eta aldi berean ardura heldutasun puntu batekin idaztera eramango ditu. Eta Euskal Herria irratian, urtero, dozena erdi, 10 bat lagun aritzen ziren, astero, beraien testuak, ikasgela lantzen zituztenak, gero Euskal Herria irratiaren bidez plazaratzen. Hemen, laizter hasiko gara ikasleekin, segure irratian, gauza bera egiten. Hori egin diteke, edozein ikastetxetan eta edozein eskualdetan, ezta? Eta ikasleek bizi egiten dute. Eta ikasleek beraien ahotsa entzuten dute. Eta beste ikaskideek, beste batek idatzi duena entzun dezake, irakur dezake, azter dezake, eta hori ikaragarrizko irizitzurukea sortzen da beraien artean, ez? Beste ohitura bat, daukadana, urtero egin izan duela, eta egunero, izaten da klaseak bertsoren batekin hasi, edo aforismoren batekin hasi, edo kanturen batekin hasi. Azken batean, aitzakia bat da, girotzen hasteko. Klasean hasteko, ez da? Eta askotan, aforismo bat izaten da, batzuetan neurea, beste batzuetan beste idazle batzuena, eta joaten dira, beste idazle batzuk ezagutzen, batetik idazleak ezagutzen, eta beste batetik aforismo batek ikaragarrizko indarra dut, ez da? Oso hitz gutxitan gauza asko esaten dira, eta batzuetan bide ematen digu klase oso bat eskaintzeko horren atzean dagoenari. Ipatzen den gaiari edo jorratzen den gaiari, ez da? Gero jarri izan ditut ikasleak, behin aforismoen ezaugarriak eta helburuak eta landuta jorratu ondoren, beraien esalditxoa idazten edo, baina bukera izaten zen eskaini, zenbat pareta ditugu, ezta, ikastetxean. Hainbat pareta itxusi, soil, biluzi, zuzendaritzarekin adostuta, zein pareta jantzi dezakegu, zein pareta aberastu dezakegu. Horko hori eta horko ura. Ikasleek dakitenean beraien esaldiren bat, iezkortu dezakegula institutuan, bat urtez beste modu bat ere izan zen. Bizi egiten dute. Eta horietako asko, ikasle asko, gaur egun, lanean ari direla, bisitan joaten direnean, beraiek ikasle izan zen institutura, ikusten dute beraien testuak hor daudela, ezta? Iezkortuta. Eta horrek beste bizitasun bat ematen du. Orduan ikusten duzuen bezala pixka da mugarik gabeko eskola. Beste ekimen bat oso polita jarri genuena izan zen Nafarroan Mintzalagun. Mintzalagun lehen esan dudan bildotik. Guraso, ikasle eta ikasle. Eta ikasleak ziren, talde horiek dinamizatzen zituzten. Iruñerriak, beraien gurasoetako asko, euskaldun berriak ziren, ezta? Orduan iruditzen zitzaigun, guk ekarpen bat egin genezakela alde hortatik. Eta zer hori, ikasleak eurak ere, hizkuntzarekin eta trebatzen eta jarioa eta mingaina askatzen aritzeko,
astean behin arratsaldetan irakasle baten laguntzaz, baina laguntzaz bakarrik beraiek gurasoren batekin, beste norbaiten gurasoarekin, ordu betez euskeraz aritzea baina. Ikaragarrizko mugimendua, ezta? Sortzen zen, eta arratsaldeko 5etan asteazken batean, behar da, 20 bat guraso elkartzen ziren, beste hainbat ikasle eta hainbat irakaslerekin. Eta bizitzen ari dira, eta beraiek nahi dutelako inguratzen dira arratsaldetan, eta sortzen dena da ikastetxe elkartu bat. Ikastetxe bizi bat eta bizigarri bat. Eta hortik sortzen dira, horrelako liburuak, liburu adibidez, gaztelaniaz idatzia dago. Bai? Baina oso kurioso izan zen. Ni iraila izango zen, bigarren astea edo, eta ikusi non ikasle bat, niri kaso egin beharrean, mailan idazten ari zela. Eta, urbitu lehen zaionean, esan egin, zer da? Borratuko denek ba, ez, borratu, irakurri egin nahi ze idatzea izan da. Oso esaldi eta poema ederrak daude. Eta hemen, izenik hartzen ez duten hauek zer dira, zureak dira, eta bai nireak dira. Idazten ez dut, bai gaztelaniaz batez ere, pasatuko atzen ez dirake irakurtzeko. Ba hemen dauden, liburu honetan dauden hainbat olerki. Pasatu zizkidan, urrengo egunean bertan, eta nire lehenengo egiteko izan zen, garbitzaile izatea mesedez mailura ez garbitzeko. Ez garbitzeko, han altxor bat zegoela, eta hortik tiraka gauza eder asko sor genitzakela ez. Neska honek, 15 urterekin, lortu zuen liburu bat, argitaletxe batek argitaratzen, gaztelaniaz. Baina, euskerako irakasle bezala, animatzen nuen, gaztelaniaz ez ezik, nik animatzen nuen gaztelaniaz idazten jarraitzera, oso aberaskari delako, baina aldi berean saiatzeko euskeraz ere antzeko zerbait egiten. Poesia, gustatzen zitzaionez, poesia ere idazten iruditeria aberatsa zuelako, eta iruditeria aberatsa duenak hizkuntza batean bestean ere izaten du, normalean. Eta hala lortu zuen, hainbat Euskal Herri mailako hainbat lehiaketa euskeraz irabaztea, euskeraz idatziz, eta gerora hainbat errezitaldi ematea eta gaur egun bi hizkuntzetan ikaragarri ondo ez. Idazten du eta publikatzen dizkiote hainbat liburu. Bukatzeko, esan hori, irakasle batek ikasleengandik oso gertu egon behar duela. Jakin behar duela ikasleak nola dauden, ze kezka dituzten, zer egitea gustatuko ditzaieken. Beira, eman beharreko edukiak hauek dira. Baina honen interesa hau da, honek hau egin nahiko luke, goganet, oain dela 6 bat urte, ikasle esan zietela, koreografia bat egin nahi du, Euskadi Gazteako lehiaketa batera. Lagunduko diguzu, bai, lagunduko izu. Eta aprobetxatzen baldin badego koreografia hori klasean egiten ari garen zerbaitekin lotzeko. Eta azkenean egin zutena izan zen, izarren hautsa kantuan oinarrituta, hainbat pauso, orduan, klasean izarren hautsa kantua aztertu genuen, nork idatzia zen, nork kantatzen duen, bertsio ezberdinak, hiztegi atera, eta gero beraiek koreografia batzu lotu, gorputz hezkuntzako klaseetan, hori grabatu eta lehiaketara bidali. Ez dago esan beharrik, hasi eta buka, tarte horretan guztian ikaslei nola bizi izan zuten proiektu bera. Eta ez dago esan beharrik zenbat gauza ikasi zituzten bidean. Euskerari lotuak, baina abia puntuan nun dago. Beraiek egin nahi zutela Euskadi Gazteara bidaltzeko koreografia bat. Orduan, irakasle batek nire ustez, edo ni bintza saiatzen naiz, malgua izaten. Bai, nik badakit gaur, edo bihar, zer eman behar dudan, ez? Zer eduki eman behar dudan. Baina irikita egon behar naiz, ikasleek proposa diezadek etenera.
ikaslea nola dago, besteak nola daude, zer egitea gustatuko litzaieke, bale, orduan, hau eman bat duena, hau egitea gustatuko litzaieke, egokitu dezaket, saiatuko niz egokitzen. Zertarako, bai ikasleak eta bai nik zorionutxoago izateko. Eta ikasgela, eskola bera, bizia eta bizigarria izan da. Eta helburua hori izan da.